Xabier Berreta naiz, Katenatxo ekipoan jolasten dut, eta esan bezik ez dauket finala jolastuta nahiko premio bezala izan dela guztako, baina, bueno, irabaztea espero gendun, aurreneko zatian idazten hasita gaude badeta dutx emaitzakin, baina, bueno, bigarren zatien 5 minutuko kara jabiko dut, eta lau gol sartizkiute 5 minututan, da gero partidu buelta ematea zaila izan da, eta partia junitzen dut. Ixeta remontatu dugu, baina ezin izan dut. Mugitorrik ederki asko superatu dugu eta... Zu finaleko jokalarik onena bezala izendatu zaitue? Bai. Guztua? Ni partidua jolaztu dut eta bai, sensazio honakin bukatu partidua, emaitzaekin ez noski, baina, bueno, enduen agako idaztera, porque pentsatuen jokari baina idazle arrentzu izan ez dala. Bueno, eskatzeko olako detalle bat eukitzanekin, eta urren gurte bat. Urtzia Azpiroz, Keller taldekoa, eta ligako goleatzaile bezala, bueno, izendatu izantea. Bai, hirugarrena gelitu da, Kellerra, Ongitorrek irabazi du, Katenatxo bigarren, eta ni hirugarren. Goratzea eman dira, baina... Zema gol gutxi gara? Uste laro gehiagola, baina ez dakit. Laro gol? Zema partidutan, Oita bost bat, oita mar, zola. La media 3 goletik gora. Partida gutxeko. Eta? Liga atzun mutz da, Liga ondo, baina lesioak azpitzen ditugu, eta azkeneko momentu nezia ditxi behar ginen bezala. Eta Ongitorriek temporada hona indu, eta unibertsitateak dira. Jon San Jose, Ongitorri tabernakoa, finalean irabazi, eta zer? Bueno, partidu baino lehen, geunden danak pixka durduri, eta bueno, gero azia partidua, eta pixkanaka, ja... Inarkiak eta hori, ja junin dia, eta hasi jolasten, eta zira galtzen. Katenatxo gola, lehenbiziko gola behar sartu dute? Katenatxo sartu gola, eta... Alaretxoak ez buru makurriatu? Gero atzen aldi eta gero, motivatu ingea, eta itzen dugu ekipo guzti, eta esaten, presionatu inbar dugula, eta... Eskate zin izan, estrategia aldatu, horre... Hasieran gonde, nerdi zelaian itxoiten, eta gero ja presionatzen, eta bueno, ondatea zaigu dana. Zema gol, finalian? Ni gol bat, bakarra. Bai, hola, buruak nahiko izan da. Txiripa pixkat, ez? Bai, ni uste nun porte dateako zala, eta kenduko zitzei da malo ja. Baina ez datea, eta suerte dukiet, eta gol sartu ez. Guain garipena non ospatu dira zure, o nola? Guain daukau bazkaria, eta gero poteo txiki bat ingo dugu, eta gero atxaldean, Nostia, erreala egokoa, osea... Vale. Mi esker.